ze berri, zeruan berri onak, orain eta beti. Ea, lehenengo garbigailua, prez. Eta bigarrena ere bai. Amona mandan gorri, zeruan ze berri, zeruan berri onak, orain eta beti. Oso ondo. Ui! Kaixo! Hene, hau jendetza hau, bai? Ni Amona Josefina naiz, bai. Beitu, eta hon ere baserria da. Gustatzen alzaizue? Bai, oso polita da, bai. Badakizue gauza bat? Takolo pirritz eta porrotzen zainago. Bai, etortzekoa dia? Ikusi aldituzue? Ez, beno ba, gauza bat egingo dugu. Ni baratzara noa, itxoitea ikusten dituzunean abixatu, bale? Ea, politak, ea, gero arte. Ai, ze politak gen. Gaztetxo hauek, bai, bai. Goazen baserrira, iriko keakazuta, amaika txori egaz, zelaian gure lagunak, kaixo matxin salto jauna. Aurrera! Orain aldapa bera, lasaitu zaigu arnasa, orain aldapa gora, arririk arri saltoka, bihotza dut daupadaka. Astoa! Astoa arrantzaka, baserria hurbildago, teilatua ikusten da, ean orden azkarrena, azkena ipurdigizena. Txalo Cadeno! Baserrira, iriko keakazuta, amaika txoriegaz, zelaian gure lagunak, kaixo matxin salto jauna. Aurrera! Orain aldapa bera, lasaitu zaigu arnasa, orain aldapa gora, arririk arri saltoka, bihotza dut daupadaka. Astoa! Astoa arrantzaka, baserria hurbildago, teilatua ikusten da, ean orden azkarrena, azkena ipurdigizena. Berriro! Azkena ipurdigizena. Ea txaloien! Pipitipipita, pipitipipita, pipitipipita.
Kaixo! Arratsaldean! Zer moduz zaudete? Aupa! Gu ere primeran gaude! Hoxe. Eta gaur, etorri gara, noa eta Aiton Amonen baserria ikustea. Bai! Bai, batez ere Aitona eta Amona. Hau ez da baserria, Hau jategia da. Aizuta, kolo! Amona, Josefina non dago? Amona, Josefina? Zuek ikusi alduzue? Eta nora joan da? Da, kolo, Baratzea? zergatik ez diogu deitzen? Horixe, Bai! Josefina esango dugu. Deon artean, ea ba, 1, 2 eta 3. Josefina! Josefina, buruan sardina eta ipurdifina! Barra! Baina zesaten nahi zen, hori nola esango dezu Amonari. Eta. Ta kolo ez da geri! Amona, borsi amarra da eta... Berriro behituko diogo. 1, 2 eta 3. Josefina! Bai, hemen nago! Non dago? Ai! Kaixo etorri zarete! Itxoin! Amona! Bai, Amona! Amona maitagarria! Amona, beti moñaña. Bata, ba! Irritze polita zaude! Amona, goxua! Maitagarria zea gero. Ama goxua, parot! Haze patxongi! Amona! Amona! Zuaitzeri goko gara sagar bila! Naski bai, ez Amona, eta txakurrarekin lasterketak egingo ditugu. Bai, maitia, naski. Amona, eta katua pitxitxi xaxatuko dugu. Maiti. Amona, eta astuari izatxatik tira egingo dugu. Aizue, gauza bat. Baina zue zetorri zarete, jolastea bakarri. Bai, Amona, jolaste da! Diopi! Ez, birriz eta porrotx. Etorri gara Amonari laguntzera. Zeren, baserrian lan asko egin behar da eta eraskotako lanak daude, ez da, Amona? Eta oso polita gaina. Bai. Erakutsiko diogu gure laguntxoei. Nolakoa dian, baserriko lanak. Primeran! Ea! Ho! Txalo! Ho! Triaralalalai, baserrian bizi naiz bai, triaralalalai, triaralalalai, baserrian bizi naiz bai, triaralalalai. Oilerre kukurrukuka, jaikin ez txistuka, egun hon eguzkiari, egun hon den hori, beia jetzi banan, goizeroko plana, arrautzea jaso goxo, dotoreak oso. Aizurrean aritzen naiz, gogoz baratzean, arbolan frutartzen dut maiz, bilin balan dantzan. Belarmeta eginez nik, bukatzen dut lana, gabon lagunok hartzazue, musu handi bana. Triaralai, triaralalalai, baserrian bizinez bai, triaralalalai. Triaralai, triaralalalai, baserrian bizinez bai, oilerra kukurrukuka, jaikin ez txistuka, egun hon eguzkiari, egun hon denoi. Beia jetzi banan, goizeroko plana, arrautzea jaso gozo, dotoreak oso. Azurrean aritzen naiz, gogoz baratzean, arbolan frutartzen dut maiz, bilin balan dantzan. Belarmeta eginez nik, bukatzen dut lana, gabon lagunok hartzazue, musu handi bana. Triaralai, triaralalalai, baserrian bizi naiz bai, triaralalalai. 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 Amona! Etxai bereak? No, jondira. Triaralalalai, Gero batera!
Triaralalalai. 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 Hey! Triaralalalai. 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 Otxoki. Apa. Oso ondo izazue. Ea ba, orduan, prest zaudete laguntzeko? Nola ez ba, Bai, Amona, zure esanetara gaude. Hori da! Beno, ikusten dituzue horko bigarbigailua? Bai. Ba, arropa barruan dago. Garbi-garbila. Bai. Zer egin beharko dezue ordu? Badakit. Arropa garbila atera eta berriro zikindu. Jo, bizikindu! Ez, nola zikindu. Atera eta zintzilikatu. Eta zertarako zintzilikatu. Arropa porrotxo inbera, zintzilikatu bakero lehortzeko. Eta lehortu ondoren jazteko. No, Amona, Bestela? nik zintzilikatuko dut arropa. Amona, nik lagunduko diot. Oite. Oso ondo polita, bilon artean egin. Bai, gero arte. Ea, eta zuetorri nahi dezu nerekin zukaldea, babarruna prestatzea, paskaltzeko? Bai, Amona, goatzen ba! Otxo! Gure Amona da, Goatzen! Gure Amona eta egiten dizkiogu kilimak eta kili. Eta oso modernua da gainera, begira. Bi garbigailu dauzka, pea inda. Bi garbigailu eta gu bi gerata. Bi gerata orduan lana erdibana egingo dugu. Lana erdibana, niretzako sagarra eta zuretzako banana. Ta golo, orduan, nik hemen barruan dagoen arropa zintzilikatuko dut. Hori da nik esan nahi nuena. Hor dagoena zuk zintzilikatuko zu. Eta hemen dagoena nik berriz. Atetxoak irekiko ditugu? Bai, bat, bi eta hiru. Ate berdean. Aha. Bia, takolo! Atxora zeberoren kuleruak. Ze sexy den gure atxona. Ai, takolo! Bia, Amona Josefinaren betaurrekoak. Todo betaurrekoak. Atxipeta. Mea, zuk zeustu zuia, periskopioak eo. Ez da zer ikusten, Ez dira. Gatxiporeta. Ez dira betaurrekoak eta. Atxe. Dira, diti aurrekoak, diti poltsak. Nik Hemen begiak jartzen dira. hemen dauzkat, Bueno, ba. Zenbat arropa daukazuzuk, takolo? Porrotx, neri suerte handiz, bat tokatu zait. Bat. Besterik ez. Zenbat arropa ezan duzu? Bat eta papo. Porros negartia. Hau dena zintzilikatu behar baldin badut, ez dute txakurarekin jolasteko astirik izango. Beno, porros, bekira. Gauza bat egingo dugu, jolas bat egingo dugu, Jolasta! Nori gustatzen zaio asko jolastea. Guri, bai. Orduan, nuai, jolas bat egingo dugu. Bai. Lehen da bizi, arropa ontzi hauek barruan sartuko ditugu. Barrura, oitze. Hemen nirea, Hartu eta sartu. ateak itxi, oso ongi. Beno, hori egina dago. Orain, bigarren pausoa. Zer egin behar dugu, bertsoa bota. Bertsoa. Hau esan behar duzu. Opa! Opa! Nik esango izut, porrotx. Opa! Opa! Non dago arropa? Hemen barruan, takolo, oraintxe bertan sartu deguta. Ui, pazientzia. Zatoz ona. Bai. Badakigu hor Badakigu, dagoela. bai, badakigu sartu dugu, bai. Gu sartu dugulako. Opa! Hori esan behar zu. Opa, non dago arropa? Opa! Bara, txuri, sopa! Sopa. Beno. Nork esan du sopa? Zuk etxan duzu sopa! Ze sopa? Nik Ze etxan... sopa, baina nondo de fideoak. Zer esan behar Nondo da? de fideoak. Opa, non dago? Arropa. Naiko, ulertu du. Hori esaten duzu eta gero, Bai. pentsatu eta aukeratu. Nahi duzun garbikailua. Nahi duzun atetxoa zabalduko duzu eta hor dagoen arropa
Besterik ez, zintzilikatu beharko duzu. Baina nik ireki behar aldut lehen da bizi? Hoixe bera. Has hecho joa, nik hau irekiko dut, Beno. Zenbat arropa dago hemen? Ba. Hemen bat. Hala, Oregia. Hemen bat. oraintxe bertan, Pila bat. zue lagunduko jazue. Deno batera, Presa bete? Bat, bi eta hiru. Opa. Non dago arropa? Nik hau aukeratzen dut. Porrotx, baina hau nirea dala. Baina nik lehendabizikoa. Lehendabizi aukeratzen dudanez, Zuk. aruntza joan manezu. Ni aruntza. Etxo joan. Bat, bi, eta hiru. Iepa! Auxo parilla. Porrotxen mainak neri bai grazia. Zer gertatu da hemen? Zer egin dut? Ota! Trampa egin aldit! Takolo, zer gertatu da hemen? Ezaidazu. Begira. Esango bizut, jarri hemen arropantzia. Kateak itxiko bitugu eta zango bizut. Zuk esaten zenuen bitartean, ba. Opa, non dago arropa? Ongi esan dut, Oso ongi izan duzu, primeran. Zer egin dut nik? Zer egin dutu? Buelta eman dio. Eta buelta ematerakoan zer gertatzen da? Pues katxiporreta. Tokitik aldatu iten diela. Be Kuri. katxiporreta. Kopia eta fotokopia. Berdinak direla. Takolo! Abetu zara. Hori etzaio lagun bati egiten, Eta pentsature. Baina gaur hemen baserrian gaude eta baserrian festa giroan nola. Eta pentsature. Zergatik erdio Nikolain trampatxo hori piditzi egiten, Piditzi ingo dizu. Bai! Eta gu gero parra ingo deu. Parra ingo Algara da bizi. Baina zuek, endiozu ezen ezapean, Ni, eskutatze joango naiz. Izkutatu zaitez, eta guk trampa ingo jo, Baina zuek, Primera Ni jaia nintzen, txikia. Ni jaia nintzen, udaberrian. dena jaten nuen. Dena jaten nuen esneta taloan. Kaixo pibitz! Kaixo porrot! Zer modu zaude? Ongi, eta babarrunak borborrean. Zegotxuak. Zintzilikatu aldituzu, arropak. Ez ditu zintzilikatu. Badakizu zergatik? Zergatik? Zurekin jolastu nahi dugulako. Abai! Bai, Goazen jolastera! oso ongi, begira. Hau nire arropa ontzia da, Zenbat arropa dago barruan? Pila bat! Pilla, papilla. Bai. Eta zenbat arropa dago zure arropa ontzian? Hemengo honetan, bakarra? Hazen miseria, Bai, atxona xebin hori lotarako txapela da. Ba orain, arropa ontzia hartu behar duzu, eta garbigailuan sartu. Hemen barruan? Bai, hori. Ongi, itxalone, segituan sartuko naiz barruraino. Baina, Zitentu. ai, kontxo, ai, Mari Mondonga, ai, zuparrat. ate zeiten sortika, bakarrik arropa sartu behar duzu, piditz. Ba, esan lehenago aizu. Bestela txurro bat betxela gatuko zea. Hala, sartu duzu? Bai, Otso ongi. Ba orain, hemen aurrean jarri zaitez, eta nik esaten dudana errepikatu behar duzu, ongi. Opa! Non dago konpota? Konpota? Konpota, eta... Bai, konpota ez, non dago arropa? Arropa? Eta hori esaten duzunean, nik... Nik ez. Zuk! Nahi duzun atetxoa irekiko duzu, eta bertan dagoen arropa zintzilikatu beharko duzu. Ongi, orduan, ni nahi dudan atetxoa? Beno, nahi duzuna, baino, hau, Bai, ados. Hala, prest zaude? Bai, Lagundu jozu, eta eki oso onkita. Ea ba. Nahi duzunean,
Bukatu duzu? Bai! Eta hau aukeratuko duzu? Bai! Zintzilikatzera noa, bere ala etorriko naiz. ¡Trampa! ¡Trampa! Ze trampa eta ze txorizo! Ni buelta! Gaizki egin duzuta! Ni buelta eman diot eta Buelta bai, baina zenbat buelta eman dizkio? bat! Bi porrotx! Bat! Bi izan dira! Balgei bat! Balgei bat, bi hori egia da. Porrotx! Porrotx baina ez bi buelta eman behar. Buelta bat baizik. Nik ez dut etzen ulertzen, takolo! Baina begira, urrengoan, horrela hasten zaenean, bueltaka eta giraka, guk esango izugu. Geldi! Papo! Aski da! Eta zu orduan gelditu! Ni tente, Vicente Arrizko beti estatua tente! izango. Vicente beti tente! Horrela. Zuen laguntuko jazue! Ja ba, Bai, eiko deula parri. ni, eskutatzea noa. Martin Konkortxua! Martin Konkortxua! Martin Konkortxua! Kaixo pidi, zer modu zaude politxori. Aizu, oraindik ez dituzu arropa zintzilikatu! Zein politia dene. Ez ditu zintzilikatu. Bakizu zertik! Zergatik? Zurekin gehiago jolastu nahi dugulako. Aizu ba, ni aspertu naiz. Zintzilikatu dut nerea eta nahiko. Ara, eta orain zeiten deu. Eta jolastu. Pidit! Deno jolastu nahi dugu zurekin, pidit! Ongi baina, azkena! Oso ongi. Mira, pidit, orain goal, abonaren betaurrekoak emango izkizu, tori. Oze politak, bihotzekin! Oso polita dia, baina ez da zer ikusten, Barruan Betaurrekoak sartuko garbigailuan sartu, Bai. eta orain, lehen gaizki induzu tapirit. Bai. Bi aldiz esan behar duzu, opa, non dago arropa. Ongi birritan esango dut ba! Otxongi, nahi duzunean. Ea! Opa! Non dago arropa? Opa! Bukatu duzu! Eta hemen guau ireki behar duzu! Txapelduna, aceituna, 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 Hauze parregura! Zabela lertu arte! Txapelduna, Txapelunak! Oe! Zergatik abesten du txapeluna dena. Ez du negarrik egiten! Baina zer indu? Dagolo! Bosgarren atea zatu! Txapelunak! Trampa! Tajolo, trampa. Ala jaina! Txapelunak! Txapeluna, ze posi zaude, pirritx! Aizu! Zergatik ez diogu pantxikari deitze. Pirritx! Zer? Pantxikare dituko diogu. Patxika eta... Asmakizuna. Nor da patxika? Animalia da! Abai! Txikia da! Txikia, txingurria! Bai. Eta oso txintxua. Oso txintxua da. Ni deituko jot. Pantxikot! Potx! Pantxika! Potx! Hazen, soinu arraro! Oso jatorra da. Abai! Bai. Ba ez dakit bafilatu, ala. Ai, zaudekali! Eman, Pantxika! Emanian! Ipurdi erdian! Bete bat emaiotu. Stop, hai kotxen zako da, stop, Hori ez da astoaren hizkuntza! Galdi egon! Baserrian nola esaten zaio astoari? Galdi! Zo!
astoei, so esan behar dut. Umek ere badakite eta nola esaten zaia astoari? So! Gero batera, oike. Apa laguna. Kirrinka dabil baserriko bidetan, kirrinka asto txikia, asta kiloa, Gero batera. asto maitea, Opa. iritsi gara, geldi gurdia, asta kiloa, Ez da entzuten. asto maitea, iritsi gara, geldi gurdia. Txintxo, txintxo, Kirrinka dabil baserriko bidetan, kirrinka asto txikia, asta kiloa, asto maitea, iritsi gara, geldi gurdia, Ez da entzuten. asta kiloa, asto maitea, iritsi gara, geldi gurdia. Batxika, txintxo. Kirrinka dabil baserriko bidetan, kirrinka asto txikia, Apa. kirrinka dabil baserriko bidetan, kirrinka asto txikia. Apa, batxika, txalo gero basuretzako. Primeran, pantxika! Ha! Eta gainera, azarre dago. Badakizu ezeatik. Zeati, porrotx. Zegin duzu? Itxatxatitira. Izatxatetira, oain berak egingo izu bai. Ala, lagundu izan Itzuldik antira. Esan so! So! Hori. Ai, bekatzi porota. So! Txintxo. Bata. Bueno. So! Batxika. Batxika. Birriz, baina non dago astoa? Joan egin da! Gu ez gara astoa. Hora, amona. Kolo, triste nago. Tristen zaude, amona? Bai, porrotxek mina indio nire astotxoari. Ai, asto gixajoa. Baina ez jarre triste, amona. Bakizu zer? Zer, Gu paiazoa gara. bai. Eta zu, gure laguna zara. Eta gainera, asko maite zaitugu, amona. Bai. Bailazoa, zure laguna, gaituzu, beti pres, eta triste, baldin bazaude, zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Sudurrak gorri-gorria, botoia, borobila, zapatak, ondia, zatoz laguna zaitugu.
Urriak, botoia, borobila, zapata, handiak, zato laguna zaitugu, zato laguna zaitugu. Buruan, amets goxoak, bihotza, beti beroak, kantari, aurrera goak, zato laguna zaitugu, zato laguna zaitugu, zato laguna zaitugu, zato laguna zaitugu. Opa, mona! Ze polita maitiak. Ai, ja, Venga, pozik venga. nago orain. Oso pozik. Eta, hain pozik nagonez, patata tortilla egingo dugu. Patata tortilla! Bai, Mona, gureko estaintzen zaigu pila. bai. Oso ondo, orduan, Bakizu ba. nor jongo da horretzen bila. Ni amona, ni joango naiz arrautzen bila. Eta nik orduan patatak ekarriko ditut! Eta ni tortilla jango dut. Porrot! Zer? Hori guztion lana da. Noski? Bueno, Denon artean jango dugu. bai. Baina, hau, gure lagunek ez dute tortilla nahi, Ez dezuen nahi? Orduan earki Noski gaude. baiez. Ea, haundi bat prestatuko dugu denontzat. Bai? Zartaia prestatzera noa maitia. Prestatu tortilla, haundilla eta ekarri karretilla. Ai. Hala. Oiategian begiratuko dugu, Ea, arrautzari badagoen. Pepita, Ai, ene! baitidik, txe! Hemen arrautzarik ez dago! Luma ugari eta arrautzarik ez! Baina. Pepitari begiratuko jo tipurraz pian. Oh. Benetan arazo larria geure, porrotx! Eta orain zer egin behar dugu arrautzipe, Ba, agian aurrek ekarri dituzte arrautzak? Ekarri aldituzue! Orduan, zer egingo dugu? Orduan, badaki! Zer piritz? Zuk egingo duzu arrautza! Eta, Bai. no, baina arrautzak oioek egiten dituzte, ezta? Baita bailazoek ere, porrotx! Bai, Bai, begira, bizapi hauekin ipurdia garbituko dizut. aitu, nik egunero garbitzen dut ipurdit, Baina, hobeta garbituko dizut. Utziko jot? Bai. Ea ba, garbitu. Kilimak egite izkiazu, Orain, beste aldetik, porrotx. Beste aldetik. Bai, garbitu. Naiko! Hori da, Eta orain? entzu. Makurtu egin behar duzu lehendabizi. Arrautz. Eta jarraian, egin behar duzuna da. Badaki. Jarraian, Indarrasko egin eta... badu! Egunero ite ditu txikiak eta marroiak. Porrotz! Oiek, kaka pilotatxoak dira. Bai, Eta gu arrautzen ez ari gara kontxo. eta orduan zer egin behar dut. Entzun ba, demontre! Makurtu, egak astindu eta ka. Hori izango da katxondeoa, ez da. Benetan ari naiz. Hori egin behar dut. Bai! Beno, orduan zue lagundu behar diazue, Beno batera, makurtu! Makurtu! Egoak astindu! Astindu! Eta kokoko esan! Ka. Jo, Porrot! Aitatxo izan naiz! Zorionak, porrot! eskerrik asko. Zorionak zuri! Zorionak
Polita dela. Bia, nire alabatxoa. Porrotxa, ze arrautza txikia egin duzuna? Txikia eruiten altzaitzue. Bai. Ba orduan titia mango jo, tala. Ongi, zuk abestu eta nik dantza egingo dut. Eta zuek ikasi, Preso gete? Bai. Tori, maitia. Arrautza txikia, tori titia, edan ez nia, gotxua dena zuretzako, eta onditzen zarenian nahi badutzu, jango dutzu, ongile eta txistorra. Hala. Bai horixe. Porrot txikia jarraitzen du. Txikila jarraitzal du. Begira, zelako jendetza, gu guztiontzako gutxienez alako arrautza bat behar dugu, porrotx. Arautza popotamo bat. Hori da. Orduan, zuk zeuk egingo duzu. Nik! Bai! Nondik, hemendik! Bai zea, belarriko zulotik. Eta ketzeme. Aizu ba niri latxa ematen dit! Jesus neska, nik egiten pa? Bai, baina alaka hundia eta hemendik? Lasai, pirit, lasai, pia. Aina hundia, izan behar duenez, ba, 10 arte zenbatuko dugu. Eta 10 lotxik arte. ez izateko, begiak itxiko ditugu deno. Bai! Ongi horrela bai! Tori, ni lagunduko izu, gordetzatxu arrautzatxoa. Ean poltsikoan. Nire alabatxoa. Deno batera, begiak itxi! Makurtu egingo naiz hementxe, porrotx! Zu makurtu, bai. Bai. Begiak itxita, 10 arte zenbatuko dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Nahiko, pirit, nahiko. Azkala! Bai. Salomero bat piritzen txar. Txoriona pirit, txoriona txuri. Nik egin aldut! Bai. Zuk egin duzu, pirit. Zakutik atela duzu! Etz. Gainera behira, bizkia dira. Bai zera! Aizu, pirit, etzaiten azarretu. Zazu hemendik bere ala! Pirit, katxi porreta. La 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 la, la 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 la. Kaixo Pirritx! Begira, Kaixo. hemen dauzkat patatak. Patatak. Bai. Aizutako logozen Baratzak. patatak zenbatzera! Asko gustatzen zaitu patata zenbatzea? Bueno, ba, Bai. hoxe egingo du orduan. Patata zenbatuko bitugu, guk denon artean, Ongi ba! Ea ba, ea zema patata ekarri ditugan, Poliki, Bai. Bat. Bat! Patata. Bi. Patata. Iru. Lau! Lau. Bost! Bost. Sei! Zazpi! Hemeretzi! Hogeita lau! Berrogeita Bapo, mabost! sei. Bausteunda! Sei. Mila zazpi! Mila sortzireunda! Bederatzi! Eta 15.000! Eta 10.000! Eta... Pirritx, zenbat patata laude? 6. Sei patata Bai. miserable! Aiene. Pirritx. Zenbatzen eta zenbatzen oraino joan zara. Kamioi bat! Kamioi bat, garko genuke. Sei Beste patata eta arrautzarik ez! Nola ez ba? Non daude arrautzak? Ze esan du amonak? Ez dago Patatak eta arrautzarik! arrautzak? Beno, egia esan, txiki bat badugu! Txiki bat? Porrotzen alaba begira zazu. Nolakoa da? Alakoa. Honekin pintxa txiki bat egingo dugu? Utzi pixka pentsatzen. Badaki zer egingo dudan. Arrautza hartu eta orain behar dut untzi txuri bat. Hemen, baserrian Txitxa. edo inguruan aurkituko dugu. Untzi txuri bat. Eta arrautza. Hemen! Hor Ara! dago. Ekatzazu. Bai, Arrautza eta untzi txurila. Musu bat ematen dagoan. Arrautza magikoa bihurtzen da. Hemen sartuko dugu. Eta
Magikoa porrotzen arrautzarekin. Ai, ene. Begira, oain deon artean, hitz magiko hauek esango ditugu. Ea ba, tza, tza, tza. Tza, tza, tza! Arrautza eta jaio, tza. Arrautza eta jaio, tza! Ita, ita, ita. Ita, ita, ita! Agertu Margarita. Agertu Margarita! Eskuak denok, poltsikoetara. Hauts magikoak hartuko ditugu, eta ona hemen ditugunean, ea bai, 1, 2 eta 3, bota itzagun, Ua! Zer polita! Eta orain, mai gainean utzi, Ongi! holaxe, zer esan dugu, Elenita, Agapita, ala Margarita. Margarita eta klar! Margarita, ez da? Bai! Ba, ea norrateatzen den hemendik. Margarita! Arrautzatik jaiota. Aizuta kolo, lana egin du gainera! Hola, asko egiten donek. Arrautzak dozenak egiten ditu. Eta kolo baina, oraindik ere lan gehiago egin beharko du txikia data! Baina zesan nahi duzu, Gure Margaritak, txikia dela. bai! Baina begira ze polita den, pirritx. Oso polita baina txikia data kolo! Beno, eutxi. Eraman zazu, oliategia. Era, zatoz ba, agurtu gure lagunak lehen da bizi! Agur! Gero Agur. arte kutsi! Agur, pirritx. Goazen oliategira! Bai! Zatozten irekin. Denok eskua poltsikoetara. Eta orain bai, lehen da bizi hautsak hartuko ditugu. Eta orain esango dugu. Ia! Oain Margarita! Haundi, ja! Eta 1, 2 eta 3, bota itzagun hautsoiek, eta ni izkutatzea noa. Eta kolo! Zer egin dutu, tako! Baina, kati poneta! Zer egin dutu! Begira, Margarita! Haze ondila! Egite! Goizean goiz banoa oliategira, purra olioei harto goxoa. Hoxe pipakita, benita pepita, inon ere ez dut ikusten Margarita nonote da, aiene non sartu da, tralara. Amonaren olioa galdu egin da. Marga! Nola joan? Txakurrak ez du usaindu guau, zaldiak txerritokira bidali nau. Txerriak ez daki, behiak ikusi ez, Margarita azaldu zaitez mesedez nonote da, aiene non sartu da, tralara. Amonaren olioa galdu egin da. Ez dakigu nora joan den. Bazen gora. Ganbarara igo naiz haren bila, simaurretan ibili naiz erdila. Ukuilutik irten, sukaldera sartu, mai gainean eserita topatu dut Margarita, aiene Margarita, tralara. Amonaren taloa jaten ari da Margarita, aiene Margarita, tralara. Amonaren taloa jaten ari da. Margarita, gehien gustatzen zaiona, artoa da. Artoa goxoa. Eta nola ez da, amonaren taloa. Horregatik, ona hemen gure amaika, txaloa. Aupa Margarita! Hala, eta orain,
Kriston tortilla egingo dugu, bai. Orain tortilla egingo dugu, hoize bera. Eta ez pentsa tortilla bat egingo dugunik. Egingo ditugu 11.000 tortilla. Denontzat, hoize bera. Denontzat, bakarrik nago. Ez dago inor. Ara, begira hemen nor dagoen. Txori maloa dau, txutxu du izena. Ta bera ere askotan bakarrik dago, baina gaur txoriekin egan egin nahi du. Dantza egin nahi du. Gu lagunduko diogu. Txori maloa txutxu. Txantxan gorria, txantxetan ta txapela dantzan. Txepe txatxek, txermena handu. Txirritxoek, txintxalo egin. Txintxo, txori maloa txutxu. Txantxan gorria, txantxetan ta txapela dantzan. Txepe txatxek, txermena handu. Txirritxoek, txintxalo egin. Gorputza lastoz beteta, makilez ezurrak tenteta. Orain, ibili nahi du, oinak astindu. Dantzaria izan, milaka zelaitan, korrika egan egin. Aurrera, korrika txoriekin. Deno batera, korrika egan egin. Aurrera, korrika txoriekin. Deno batera, korrika. Txori maloa txutxu. Txantxan gorria, txantxetan ta txapela dantzan. Txepe txatxek, txermena handu. Txirritxoek, txintxalo egin. Txori maloa txutxu. Txantxan gorria, txantxetan ta txapela dantzan. Txepe txatxek, txermena handu. Txirritxoek, txintxalo egin. Gorputza lastoz beteta, makilez ezurrak tenteta. Orain, ibili nahi du, oinak astindu. Dantzaria izan, milaka zelaitan, korrika egan egin. Aurrera, korrika txoriekin. Deno batera, korrika egan egin. Aurrera, korrika txoriekin. Deno batera, korrika. Txori maloak, nola zoazte? Txoriekin jolastea? Nire bai, gero arte! Ai, pisit. Hori ez da txori maloa. Hori ez da txori maloa. Ez da. Ai, norote da. Azte itxura duen. Ui, nori izango te da. Nik ez dakit nor den.
this Euskal Herria country? Well, is this the Amona Josefinaren house? Oh, well. You, English, Pit English? Pit English bai. Eta English nire lagunek baino gutxigo. Aizu banik ez daukat Pit Englishik. Zer behiratzek, mutur luze. Nik erakutsiko jotoni euskeraz hitz egiten. Hori da. Lehenta biziko ikasgaia. Ni porrotx naiz. Ni porrotx naiz. Ez. Ezpa, begira, bera da porrotx, eta ni pirritx eta zu. Bera da porrotx. Ikasi duzu. Eta ni pirritx. Eta zu? Ezpa, ez. Porrotx, pirritx, zure izena. Izena Madalena. Manei. Ni naiz Makei. Okay, Makei. Ba ez dauka bate grazik, Eta zertara etorri zara Euskal Herrira, Ni etxobi, monei. Money. Eta nik egozi amunaren... Baserria. Eta erosi ondoen nik bota. Bota? Eta gero nik hemen egin aeroportu handia. Baizera, hemen Euskal Herrian txoritxoak nahiago ditugu. Eta gero nik hemen egin super... Supermar! Supermerkatua. Baina hori ezin liteke, guk nahiago ditugu baserriko gauzak, eta gainera, Amona Josefinak nondik aterako du bestela esne goxua. Esnea, no problem, papu bila. Aizu eta arrautzak? Arrautza, no problem, papu oioa. Aizu eta otartekorako txorixoa? Txorixoa, no problem, papu txuiak. Aizu. Eta baserririk gabe zer egingo du gure amonatxoak, Amona, no problem, papu Amona. Nola papu Amona? No, Amona, venido gea, eguzki hartzea porrot, berrira porrot, itxarron. Baina. Aizu porrotx, gizon honek melokoto justelduaren aurbegia dauka. Eta gainera oso maltzurra dirudi, Bai. Kontuz gero. Bai. Ara, zentramankulu dakar. Zer da hori? Porrot. Baina no hau motel, no hau. Berrira porrot. Porrot, please. Bai, pisoi komunian imara pisa. Ia para! Berrira porrot. Makei, super machine. Ez ne put. Zuek eskatu, ez ne put, eman. Ez ne arrauta, txorrizua porrot. Eta emate aldo batidorik. Batido? Batido eue porrot. Bai! Batido eue. Orduan txokolatezkoa nahi dut. Ez da pentsatu ere, ez dugu batidorik nahi. Baina piritxi, hain urrutitik etorrita aukeratxo bat eman marko jogu gizajoni ez da. Gure bat ez diteta. Txokolatezkoa. Txokolatezko. 1, 2, 3. Hazen zarat ateratzen duen, Aizu, etzazu ukitu balazpada. Txiporeta. Ara, Makei! Hau zer Baina, hau, naturala da. Oso, naturala. Very good. Puru hauen kea. Naturala. Bai, ba, nire handireinoak dioenez, keak pupua egiten du biriketan. Eta hauen porrot, eskua sartu eta hartu. Hemen zulo honetan? Amen porrot. Amen. Porrotxetzazu eskurik sartu.
Baina zuk ze uste duzu, krokodilo bat dagoela da. Agian eskua jango dizuta? Eskua sartuko dut, bai ala ez? Begira, Euskaldunek ez dute bate bildurrik. Nik sartuko dut eskua. La. Hemen etzio que zer, melontzio. La. Gachiporra. Ilargeta. Porrot! Choco! Chocolate square, Porrot! Choco. Hori Makei jauna! Eta Hori, bai! Hautsekin egin duzu ez da? Ara? Oi? Wow! Begia, Porrot! Hau ez da zer, Porrot! Hauen, zure izena jaui hemen, puntxan. Eta zuetzako, monen eta ez neput. Eta niretzako, bazeria. Nik esango diot, aizu, eta norentzako izango da batidoa, Batidoa hue, Porrot! Batidoa, Niretzako? Zuretzako! Hemen sinatu behar da? Hemen, puntxan! Konta. Barratx! Zer, Ez zazu sinatu! zeatik ez. Amonaren baserria bota egingo duta? Egin eta, Makei, Porrot, sinatu, please! sinatu, please, bai. Ezin duzu eta kitxo! Baina Amonarena da baserria! Porrot, sinatu, please! Please, bai, please. Ezin duzu! Itxoin pizkat, piriz. Nire lagunei galdetuko jot. Sinatuko du bai, ale! Papo, bukatu da eztabaida. Makei jauna, nire laguntxoei diotenez, baserri amonarena da, eta amonatxoak esan behar digun sinatu ala ez. Amona, itxeguin? Itxeguan. Amona, ra. Porrot, no problem. Amona, itxeguin. Bye-bye. Nola bai! Ez! Hori! Gainera katxondeo, bai, esaten du. Ha! Gauza bat esango izuet, Ez teu sinatuko. Ez da pentsatue! Pentsatu, Barratx! Zer? Begira, edari zikin hau hartu eta zaz! Urrutira batako dugu, zakarretara. Bai, otso ondo, urrutira botako dugu. Tramankulu itxusi hau hartu eta zaz! Urrutira batako dugu, zakarretara. Oi, neska, jatorra. Aizu, Pirit, zuk tramankulo botako ezu. Eta nik batidoa, bai? Agintari! Ea ba, hemen diputza egingo diat. Pizka bat daztatuko ete. Otxo gotxua da. Etetxan ezer piretzte. Nik bakarrik ezin dut laguntza behar dut. Pirit! Aizu. Korala! Etzazu gehiago edan! Hazen marimondota! Aizu! Ez altzara ohartu oraindik edari hau zikina dela txarra kutsatuta hau txekin egine dagota! Bai, Pirit, baina, otxo gotxua dago, Laizea! Gotxua! Baina, Barratx, zer nahi duzu? Guztiak zorariatzea ala! Mira, batidua edan eta pupua txortu zait sabeletxoan. Zaudela zai, berala konponduko dugu arazoa! Bai. Ai, takala!
Andereño, mesedes, andereño, non zaude. Amona, kotxe pina, hemen zabeletxoan dauka pupua, mesedes. Amona! Ia! Non dago larrialdia, hemen zuekin, lau burugarria! Hemen piritz, hemen dago larrialdia. Ez ote zara, geldituko! Piritz, Kontxo! zabeletxoan, pupua, zabeletxoan daukate. Honekin emango dizut, eta berehala konponduko dugu! Ez da pentsature! Aizu! Beno, ea ba, Zabeletxoan, andereño! entzuteko ekin egingo dugu. Horre zertarako balio du? Entzuteko ba? Bai nor da? Porrotx ez da telefonoa! Haze txapuzan, ez ere txuten, Begira, buruan duzuna adituko dugu. Beti bezala! Piritz, hemen zabeletxoan dauka pupua! Lehen da bizi, bihotza! Bihotza. Epa! Piritz, zabeletxoan! Ea bazabela! Aiare! Ene! Zer uste duzu? Hori iparra izea da. Ez, ipara izea ez, ipura izea! Oh! Zer, Oh! Piritz, zendan azazu! Zaude lasai! Bai, hemen... Amonaren esaela esan! Bai. Eta berehala osatuta geldituko zara. Errepika ezazue, mesedez! Errepikatu. Ea ba! Senda, miriku! Ola, kaka, ziriku! Hortzak no. Hemen zuar eta ni hemen! Eta orain guztiok musu emango diogu! Pa! Piritz! Zer! Sendatu nauzu! Eskerrik asko! Aiene! Bia! Andre Madalena! Hola! Horren arriba, tolillo! Euskaldunza! Oi, Mari! Ariña, Garritio, niña! nama, kordetuko dio! Ariña eta ikurria! Oize! Hoi gurea da! Apa! Begira kolo! Laburu gorrilla! Hori da! Larrialdia! Bai! Eta makina hau, zertako dago hemen makina hau? Zein ekarri du? Gizon bat etorri eta, amonaren baserri erosin eitzun eta paper bat ekarri sinateko, baina ordu, ekarri ultramankulo. Horrotx? Batio eta uran... Borrotx? Zer? Nahikua. Oso urduri nago. Ez zaizu piperrik ere, ulertzen. Piritz! Bai! Sekatatua. Begira eta kolo! Makei maltzurra etorri da, monaren baserria erosi eta bota nahian! Sinatu alazi nahi zigun papela, baina gun noski ez dugu deus sinatu! Makei Eta maltzurra! ekarri duen tramankulonetatik edan duen batidoti begira zelako puzkarra botatzen zituen parrotxek! Ez daria izango, ez daria izango! Bai! Oaintxe bertan, amonaren gara noa. Dena izango diot, eta zuek ez sinatu baina ez zertxo ere, ez? Ez da pentsatu ere. Egon ba, amonaren bila noala. Amona! Amona! Hau bai dela bai larrialdia, amona! Zer uste du gizon horrek? Gu engainatuko gaitula, ez da pentsature? Ez da pentsatu ere. Amonak ezer esan gabe, ez teu sinatuko. Ez ba. Ha! Ara, amona! Ui! Kutsi, amona! Amona etorri da eta! Amona! Gizon bat etorri da. Eta papel bat sinateko etxatigu, zure baserria erosteko. Sinatxu lasai porrotx! Sinatxu! Bai. Amona, sinatzeko etxatigu. Sinatzeko. Ez! Amona! Totxonea. Orain entzungo diogu garbita garbi. Zer esan duzu? Zu sinatxu porrotx! Sinatxu! Eskerrik asko, Amona, bai. Orain bai, oso ongi entzun diot. Sinatzeko etxatigu. Etzen amona! Etzen Amona! Makei maltzurra! Bakei maltzurra! Amonaz mozorrotuta! Amonan motzorrotuta! Katxiponeta ze trompeta!
Porrotx, Zer. zeo zer egin behar diogu. Berriro etortzen baldin bada, emango dio da ipurdikoarekin, zeruaino bialikoet. Oitxe, Oso ondo! ikutsiko du horren, bai. Odaiekin! Ezin da sinistu ere, horrela da. Hemen da ota. Altura izan behar, Ez, no? ez! Baserria botatu! Hala! Amaika ikusteko jaioa gero. Baina, zer egin duzu astakidolakoa? Amona jo duzuta! Kontu zibili zaitez, hori ez da amona. Ez da amona eta zen da ba! Maitia! Amona da. Koxe fina do! Maria eta Jose. Ea, ze gertatu da? Amona barkaiozu izan ere duela gutxi, Bai. hementxe izan da makei maltzurra, zutaz mozorratuta. Bai, eta baserria botatzea nahi zuen, eta papera sinatzea Amona. Nire baserria! Bai, Gauza bat egin gogo. Zuei ez dakit, baina niri personalki pazientzia bukatu zait. Hoize bera. zuei ez daki, baina niri ere bukatu zai pazientzia. Eta zuei, bukatu altzaizue pazientzia. Ba, gauza egingo dugu. Txista, epurdian tximista. Hoize bera, oraintxe bertan. Oso ondo takola. Da. Maitia, Zer, eskarmenturen bat eman beharko diogu gizon horri. hori, Amona, eta zer egingo dugu? Badaki! Zer, Erakutsiko diogu. Nolakoa dien, baserriko abereak. listorrak. Bai! Otxongi, Amona. Prestatxera niri joa Amona, Txikiak eta bihurriak. Eta orain, Merezitakoa. bere medizina emango jau. Bai, Bete eta, pora. zezapare. Marrubizkoa. Ongi, Marrubizkoa. Txa. Bi! gehiago. Hiru terdi! Hiru terdi. 4 litro! Lau litro. 5 terdi! 6 litro eta naude! 8 litro! 10 litro! Beteta dago! Naiko. Nahikoa da! Orain bai piritz! Orain zer? Izkuta gaitezen! Atera. Oliartegira joango gara bio! Atera. Handago! Eta, Guazen! izkutatu. Bai, izkutatu bai! Bai. Hemen katxik. Pirriz, beste aldean Ai, dago! Handago! aiene. Bai, guatzen. Pirritz. Ai, Guazen, baina mendika jomea pixua duta. Ai, kontxo. Lasai egon zaitezte. Jose Ontxo! Lasai egon zaitezte. Nik prestatuko jo trampa gizon martzur hori. Baldator! Oain ikutsiko du. Bestaletik! Bestaletik! Nire patata. Hello, Powell! Bai, hello. Amona, ikusi? Bai, Amona Josefina etorri da, eta zure papel txorretan nire izena idazteko esan dit. Bai, Oh, Powell! Well. Oh, Powell! lasai egon zaitezte. Ueu. Gure baserriko txakurra bezala. Powell! Ni prestatuko jo trampa. Hoit! Terry Powell! Terry Powell! Bai. Orain, zu sinatxu hemen! Hemen. Puntan! Puntan. Eta zuretzako monei, ez da zepuz! Eta niretzako... Baserria! Makei jauna, arazotxo bat daukagu. Eh? Bai, papertxoa ipintzeko maia falta zaigu. Ez dago aguaz hori Powell! Amantxe txingatu! Pentsatzen nuena. Bai, ikutsiko duzue. Makei jauna, lehen da bizin makurtu beharko duzu. 1, 2, eta 3. Eta une historiko honetarako, Powell! jaka plantzatuko izut. Oiz, Powell! zer, Please, puntan! sartuko izugu punta. Puntan! Kutsiko zutze gustora gatuko zean. Porro! Txotx!
zer sentitzen da? Gorputza. Zer egin duzue? Zer egin du ba? Batido naturala. Hoxe bera, natido naturala. Hori, entzun behar dugu. Kaka! Batido petrala. Kaka! Naturala, amona lezuak, atenazioak, urruak, azak, hori edi naturalak. Ara, kalzoncillotan dao! Listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, distatu nau buruan, maite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, distatu nau sorbaldan, buruan, sorbaldan, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, distatu nau eskuan, buruan, sorbaldan, eskuan, aite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, distatu nau herrian, sorbaldan, eskuan, gerrian, aite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, distatu nau oinetan, buruan, sorbaldan, eskuan, gerrian, oinetan, aite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, azkenik ipurdian, buruan, sorbaldan, eskuan, gerrian, oinetan, urdian, aite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, aite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, aite minak, listorrak eginak, atzetik, distak datorkit, Agur, ez etorri! Etorri nahi baduzu, etorri baina makinari gabe! Hori da! Meziduna horrek. Amona! Alde egin duela! Amona! Hau poza, bai! Begira, hemen dago! Ea, zer esaten digun? Amona! Kaixo. Jamutxu txanago, Amona! Ai, namututa dago. Bai! Oie, espatu. Ospatuko dugu, kantza Oie, espatu horreko da, Amona. Ezu? Dantza! Ai, Bai! bai, oso erresa da. Dantza. Beitu, eman ezua. Hola. Orpo punta, aurrera ta itzulia. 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 Plis, plis, plas, txaloka, irakata bi vuelta. Plis, plis, plas, txaloka, irakata bi vuelta. Orpo punta, aurrera ta itzulia. Orpo punta, aurrera ta itzulia. Orpo punta, aurrera ta itzulia.
Orpo punta, aurrera eta itzulia. Plis, plis, pla, txaloka, girakata bi buelta. Plis, plis, pla, txaloka, girakata bi buelta. Ramona! Orpo punta, aurrera eta itzulia. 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 Plis, plis, pla, txaloka, giraka eta bi buelta. Plis, plis, pla, txaloka, giraka eta bi buelta. Ramona! Ondo, bai. Hemendik aurrean nire baserrian biziko naiz! Bai! Ea ba, erakutsiko duzun nerea. Etorri gurekin zuek. Baita bagutza hue? Baratxare bai, noski bai. Ramona! Hortik jungo gea. Makei baserritarra txalomeo bat! Osoki! Bagutza hue, Ramona! Eta oso pozi daude gainera! Oso pozik gaude, oia pozgarria da! Po. Pirriz, po. Taitaie! Opa! Ea bakizuen hau, denon artean! Hei, ho! Epo itaitaie, epo itaitaie, epo itaitaie, epo ituki-tuki, epo ituki-tukie. Hei! Epo itaitaie, epo itaitaie, epo itaitaie, epo ituki-tuki, epo ituki-tukie. Hola, xerata! Epo itaitaie, epo itaitaie, epo itaitaie, epo ituki-tuki, epo ituki-tukie. Hauze festau! Opa! Osoki! Ederki pasatu dugu bai. Bai, Eta taku. gizon horrek ikasi du bai. Baserri hori asko maite dugula. Bai ez Pirritx? Hori da. Baserria gurea da, Eta erreka eta mendiak eta gure hizkuntza! Hori da, Euskal Herria soda gurea! Hoize! Dena maite dugulako. Gurea da gurea, Apa, txaloka! gurea da gurea, gurea da gurea, gurea da Euskal Herria. Gurea da gurea, gurea da gurea, Denona! gurea da gurea, Noski! gurea da Euskal Herria. Denok bera! Gurea da gurea da, gurea da gurea da, gurea da gurea da, gurea da gurea da. Hei! Eta orain! Iritsi bat hau paperitz! Oi!
Aupa! Agur beste bat arte! Muxo handi bat, 2 eta 3! Beste muxo handi bat, 2 eta 3! Eta beste bat, 2 eta 3! Aupa! Agur! Beti arte! Oize! Lotara joaten naiz haren besoetan, argitxo bat dago gela ilunean, ohean sartuta ura ondoan, irakurtzen hasten da. Ohean sartuta ura ondoan, irakurtzen hasten da. Aita, aita, ipuin bat kontatu. Aita, aita, amets egin nahi du. Ipuina entzuten panpinen artean, txikitxoa goxo nire besoetan, handitxoa dago beti ondoan, nire panpina handia. Handitxoa dago beti ondoan, nire panpina handia. Aita, aita, kontatu beste bat. Aita, aita, panpintxo handia. Ipuinarekin hasi naiz amesten, poliki poliki begitxoak isten, aita bera ere isildu doa, oso goxo dago da. Aita bera ere isildu doa, oso goxo dago da. Ama, ama, begira aitatxo. Ama, ama, lotan gelditu da. Ama, ama, begira aitatxo. Ama, ama, lotan gelditu da. Lotan gelditu da. Lotan gelditu da. Lotan gelditu da. Neska mutilak, hau baitona monak, hau bazarreta gazte, andrek eta gizonak, ez du gorderik behar, inoren zorionak, jaso galtza barrenak, irten dantzara, arrotu gonak. Hau neska mutilak, hau baitona